Orain artean Liga Nagusia 2004an, 7an eta 8an, orain 2010garren urtean 8garren edizioan, 4garren garaipena biltzea ikaragarria litzateke, eta gainera lehen baserrik aipatutakoa Donostiako bandera irabazi eta jarraien hurrengo asteburuan Liga, hori benetan handia da. Izugarria da, ez, eta hori egiteko, hori gertatzeko, urte guzian zehar oso ondo ibili behar da, esan Urdaibaik lehenengoetan zalantza pixka batzukin, lehenengo estropadak 5garren eta 4garren egin zituen, Pedreñan irabazizun, gero hurrengoa 8garren, eta ondoren. Beste punto bat legoke hemen jokoan, Pedreñak 954, Oriok 949, gauzak horrela, 5 puntuko errentarekin buka daiteke gaurkoa zailkapen nagusian Bermeotarren alde. Segiratuekin. Oendik ere, mesede gehiago egingo lioteke, ez, eta aipatzen ari ginen, hori, pixka bate Urdaibaik egin duen denboraldia, ez, lehenengo estropadetan, 5garren eta 4garren, 3garren irabaztea lortuzun, urrengoa 7garrena Pasaian irabazizun, eta hortik aurrea, Zarauzko lehenengo egunean 5garren, eta bietan bigarren etortik aurrea hasi da gorakada, Astilleron irabazi, Hondarrabian, Orion, Castron bigarren, eta Kontxakoa zezanik ez, Kontxakoa zezanik ez, estropada bat 3 egunetan, estropada bat irabazi gabe, bandera berak eraman zutela. Santiago Gutiérrez, Castroko ordezkaria gurekin. Bueno, Santiago, segundos de momento ante una imparable Urdaibai que va directo a por la bandera. Así es, efectivamente, Urdaibai está de una forma imparable, tiene mucha moral, ha ganado la Concha, va el primero en la Liga CT, o sea que la moral la lleva muy alta. ¿Y la moral nuestra, después de una temporada bastante irregular? La moral nuestra, pues pensábamos que nosotros íbamos a entrar en la Concha, porque estábamos dentro de los 4 primeros de la Liga CT, y entonces, que duda cabe, que fue un mazazo para nosotros el no habernos clasificado. Pues, eso es las miserias del deporte que conlleva. Pues hay que saber asumirlo y tratar de superarlo. Y una manera de tratar de superarlo es empezar a trabajar ya, si no habéis empezado, de cara a la temporada que viene. ¿Joseba Fernández sigue? Pues sí, habrá que preparar un nuevo proyecto y empezar a trabajar en la próxima temporada, porque ya está prácticamente, ya mañana se llega a finiquitar la liga esta, y esperemos que el próximo proyecto, pues, que sea ilusionante para la marinera. Insisto, ¿con Joseba Fernández? ¿Con Joseba Fernández? Pues todavía aún no sabemos. Yo espero que, yo confío en que Joseba Fernández igual pueda seguir dentro del equipo, pero bueno, eso ya es una decisión a tomar posteriormente. Muchas gracias. Gracias. Zurrumurru asko, gorabera asko demoraldi honetan Castro Arraun elkartean, eta urtea benetan gogorra Joseba Fernández entzat, pare bat aldiz benetan goi mailan, bata herriko estropadan, baita ere Kantabriako txapelketaren ondo, Espainiako txapelketan 2garren, baina zailtasun handiak bere lanerako, entrenatzaile lanerako, klubean diru arazo galantak, eta gauzak horrela, mutil guztien arreta mantentzea oso zaila da, eta urtea benetan gogorra izan da Castro alde horretan. Urdaibai buruan, Castro 9 segundora, Orio 16ra, San Juan 25era, eta une honetan ezan daiteke Urdaibaik herriko ikurrina bakarrik ez, Liga ere oso hurbil dituela, baina bihar beste estropada bat dago, eta bihar ere lana egin beharra dago, eta biharko estropada eremua oso berezia da, eta hankare zozketak eragin handia du, baina badezpadan Bermeotarrek gaur gauzak ia erabakirik utzi nahi dituzte baserri. Eta oso bideratuta daukate, batetik Kontxa irabazi ondoren beren zalegoen aurrean, beren etxean horrako erakustalde bat egitea, eta gero Ligan bere arerio zuzena Orio momentu honetan tartean ditu Castro eta Pedreñak, horre punto mordo bat izango lituzke Urdaibai bilarkoari begira, eta nik uste denboraldi bukaera honetan dena osongi ateratzen zaiola etxeko taldeari, ez? Hor dira Bermeotarrak, hor da Bou Bizkaia trainerua, balizara hurbildu eta ziaboga egitera doaz. Pedreñak hor markaturiko denbora 15 minutu eta 16 segundokoa izan da, eta 15:02 14 segundo bizkorrago Urdaibai herriko ikurrina eskutan dute. Eta hori bakarrik ez, ezan dugu Liga ere bai,
Castro 10 segundora. Orain Orio, pantailaren behekaldetik 17 Mirotza ontzia. Eta hor da orain San Juan bigarren kaletik. San Juan 26 segunduko atzerapenarekin. San Juan Astiñeroren atzetik izango genuke behin-behineko zelkapen horretan. Urdaibai, Castro, Pedreña, Orio. Oiek momentuz beraz denborak hirugarren ziaboako datu guztiak kontutan hartuta. Gero Astiñero, San Juan, Tiran eta San Pedro. Jose Cruz, Esposito, Orio tarra gurekin. Jarri hemen aurrera begira, seguruz. Tira ba, etxaropen guztiarekin etorri zarete, baina estropada joan da eta ia liga ere bai. Bai, bueno, liga handikan, bihar erabakitzeko da handikan, ez? Gaur ikusi berdeu, zemadak erren, da zemezela momentu honetan, niko eskaz, ez? Baina, bueno, handikan esperantza duzko bihar nahietzeko, eta bihar nahietzen bagera, azkenako biharko 3 puntu bagarra izango litzake, eta Portugaleten dauzen balizan arazoak indala eta bar, bueno, zenek esan, ez da esperantza galdu bihar, Hori sekula ez, erakutsi duzu gainera uztengo demoraldian, estropadak bikain bukatzen dituzuela, atzetik etorreta ere. Bai, horregatik, ikusi berdeu zela bukatzen deun, eta, bueno, guantik esperantza asko, aurreatzeko, lehenkoan bezala, koparian tortzaren ondo, hartzen da, latu berda bezala, eta, egiten dugu. Guantik esperantza dugu bihar nahietzeko. Ederki, hau amaitzen ari dela, nola nahi ere, eta pentsatzen dut, dena eskura izan da, eta batez ere ligan puntu askorekin debili zinatelako, orain pena pixka bat ere emango dizuela, horratzetik guztia, eta azkenean ez gabe geratzeko arrisku horrekin, baina demoraldi hona eginda. Zer gabe, biharren zer gabe ez da, baizikan irabaztea ez, da bandera ez genuen irazi, baina biharren estropa irazi genuen kontxan, zer gabe. Eta lau bandera ere bai. Bandera ere bai, bat gaina zarozkoa, eta gizu kontxak handuzko presidatuna dela, eta asko indugu, gu bentzak kontentu gaude, osea, Datorren demoraldirako lanean hasita pentsatzen dut, geldirik egoterik ez dago, entrenatzaile berriarekin, eta... Bueno, bai, aurra egera, ikusiko dugu nola atetzen dian gauzak eta aurra egera. Baina, ja, hasi berra dauka aurren urteako preparatzen, Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen, Esposito jaunaren hitzak eta Castro estutzen ari da. Urdaibaiko orain Castrori 5, Hori 17, San Juani 28, Castrok ere denboraldi honetan oso aurpegi ezberdinak erakutsi dizkigu, eta Urdaibai Castrori azken ziabogan 10 segundo, eta orain 600 metro falta direla, 5 segundo besterik ez Baserri. Castro atzetik aurrera dato. Azken luze honetan aurrera lortu du, ezuk esan bezala, hirugarren eta azken ziabogorretan 10 segundo ziren, eta orain 5 segundo, eta hor dago beste txandan jokatu diran mugimendu horikin, Orio Pedreña Orio, hemen dago pantailan datu hori dantzan, eta hori Urdaibaintzako mesede izango litzake, Pedreña tartean sartzea lortuko balu, baina Orio gogorrari da, eta momenturo GPS-en datuak mugitzen ari dira, eta ikusi behar bukaera arte etxoin, baina Castro Urdaibairi estutzen ari da 5-6 segundo emanez, eta ikusten da Orio eta Pasaido Nibane lehenengo eta bigarren kale horretatik txanda hontan zerinik ez daukatela beste bi erekiko, Ea 7 segundo orain Urdaibaik Castrori, Orio 23, San Juan 31, Orio Pedreñarekin duen beste lehia horri begira, Kantabriaren atzetik, begira Pedreña eta Orioren artean, hor 4 segundo, 5 segundoko atzerapena Oriok, beraz gaur Urdaibaik Oriori 3 puntuko zuloa sartzeko aukera badu, 3 lehendikan 2, 5 joan daiteke etxera gaur Urdaibai, hor da Bermeoko kuadrilla egurrean, Arego koilua bota du lehen, ikurriña behar dugu, eta horretan ari dira Bermeotarra. Garaipena garbia izango da. 52 palada nebantxe Urdaibai. Garbi, gehiago eskatzen du Aregok, 5 palada gehiago. Ukabila jasotzen ari da jadanik. 8 segunduko zuloa Urdaibai Castrori. Bermeoko ikurriña Urdaibairentzat, Castro 7 segundora bigarren, hor dator Orio orain.
Oriotarrak Berrogei palada txampan. Orantxe amaitu dute, 20-21 hartu diete. Ezkuko kronoarekin Pedreñak 20-18 markatu du. Pedreña beraz, Orioren aurretik 20